Euskal kooperatibismoa, enpresen munduko errealitate indartsu bat da Euskal sare sozioekonomikoan. 2000 kooperatiba inguruko osatzen dute. Sektore ekonomiko guztietan presente dago. Industrian oso errotuta dago eta arlo hauetan dauka presentzia. Makina erreminta, kautxu plastikoa, automobilgintza, kontsumo ondasun iraunkorrak, inbertsio ondasunak, osagai mekanikoak, ekipo ondasunak, elektrikoa elektronikoa, arte grafikoak, altzariak eta egurra. Industria sektore osoa nazioartean oso zabalduta dago. Salmenten 70% nazioartean egiten ditu. Erainkuntzaren sektoreak ere zabalpen handia dauka. Eta zerbitzuen sektorea etengabeko hazkunde prozesu baten barruan oso presente dago arlo hauetan. Enpresentzako zerbitzuak, aholkularitzak, ikerketa eta garapena, hizkuntzak, informatika, teknologia berriak eta gizartearentzako zerbitzuak. 3. adinekoan eta gazteen arreta, ingurumena, kultura, kirola, informazioa eta komunikazioa. Irakaskuntzako kooperatibek ere ordezkaritza zabala daukate Euskadin. Itunpeko irakaskuntzaren 33% inguru hain zuzen ere. 3 euskal unibertsitateetako bat kooperatiba bat da. Ikastolen elkarteren barruan dauden ikastolak ere kooperatibak dira. Baita ospe handia daukaten beste hainbat ikastetxe ere. Eta Euskadiko euskaltegi gehienak ere bai. Kontsumo kooperatibismoa ere oso garatua dago Euskadin, batez ere banaketa komertzialaren sektorean. Hala ere, kontsumo kooperatibak beste sektore batzuetan ere badaude, hala nola energiaren sektorean. 1.000.000 bat bazkide kontsumitzaile baino gehiago daude. Garraioaren sektorea ere oso kooperatibizatuta dago. Horrekin batera, kreditu kooperatibismoak laboral kutxa du ordezkari nagusi. Estatuko kaudimen maila altuena duen erakundeetako bat. Eta nekazaritzako elikagaien sektorea. Nekazaritza eta abeltzaintzako 10.000 ustiategi baino gehiago daude kooperatibizatuta. Eta presentzia daukate arlo hauetan. Laborea, fruituak eta barazkiak, ardo upategiak, olio enpresak, esnekien sektorea, pentsuak, patatak, arrautzak, haragia, abeltzaintzarako hornidurak. Kooperatiben zabalpen honi esker mundu osoan, kooperatiba izaerako enpresa garapen handiena izan dezakeen lurraldea da Euskadi. Enpresa egiteko modu bat, balio hauek oinarri hartuta. Erantzukizun individual eta kolektiboa. Demokrazia, berdintasuna, ekitatea, elkartasuna eta gizarte bokazioa. Nazioarteko kooperatiba aliantzaren printzipio kooperatiboen bidez gauzatzen dira balio hauek. Beti ere, kooperatiben legediaren eta kooperatiben barne arauen barruan. Gainerako enpresekin alderatuta, kooperatibek hainbat ezaugarri bereizgarri dituzte. Borondatezko atxikimendu irekia, kudeaketa demokratikoa bazkideen eskutik. Bazkideen parte hartze ekonomikoa. Autonomia eta independentzia. Hezkuntza, prestakuntza eta informazioa. Kooperatiben arteko lankidetza. Komunitatearekiko interesa.